Euskararen nazioarteko eguna ospatzen ari gara gaurkoan, abenduaren 3. honetan, hainbat ekitaldi egin dira Euskararen eguna ospatzeko. Erakunde askok plazaratu dituzte Euskararen aldeko mezuak eta 2 mobilizazio nagusi egin dira. Baionan eguerdian, Euskararen erakunde publikoaren parean eta arratsaldean Bilbon, gukak deituta, erdalduntze makina gelditu lelopean. Abenduaren 31an bukatuko da epea Gernikako estatutua guztiz betetzeko, hori dela eta Maribel Bakero EAJak Espainiako Kongresuan duen bozeramaileak Euskadi Irratian azaldu du epemuga ez dela aldatu eta eskualdetzeke dauden eskumenak urtea amaitu baino lehen transferitu behar dituztela. Sozialistekin sinatutako hitzarmen baita ezin dezakegu esan ezer bete ez denik. Izan dira betetze maila ezberdinak. Transferentziena gelditzen zaigu hor bidean dagoena urte amaierako epea daukaguna 2 alderdiek hitzartutako epea izan da eta ikusiko dugu urte amaitu baino lehen horiek betetzen diran edo ez diran betetzen. Itxaropen horrekin jarraituko dut eta lanean jarraituko dugu eta insistitu egingo dugu eta atzean arituko gera. Ikusiko dugu abenduaren 31an zer dagoen betetzeko, zer betedan eta Heriotza baten berri ere eman behar dizuegu gaurkoan izan ere Alonsotegiko Aldana tabernako jabea zendu da. Jose Angel González 89 urterekin hilda eta 1980an eskuin muturreko terrorismoaren atentatu baten jomuga izan zen bere taberna. Arratsaldeon eta ongi etorri Arestian ere esan dugu Euskararen nazioarteko eguna dugula gaurkoan. Euskal Herriko herri eta auzoetako euskara elkarteek edota erakundeek ekintza ugari antolatu dituzte, dena den ospakizunetarako baino gehiago aldarrikapenerako eguna da. Testuinguru honetan aurrena Euskararen egungo egoraren berri emango dizuegu, Udane Arbeolankideak du informazio gehiago. Abenduak 3 ditu gaur, Euskararen nazioarteko eguna da. Ospakizunerako baino gehiago aldarrikapenerako eguna. Euskalgintzaren Kontseiluak ohartarazi du euskarak eta euskaliztun komunitateak larrialdian segitzen dutela. Siadeko Guemarentzako egindako ikerketaren arabera, hizkuntza politiketan jauzi bat egin ezean, 2026an euskarari ez zaio arnasgune geografikorik geratuko. Datuak aztertuz gero euskaldun kopurua ia bikoiztu eginda azkeneko 3 hamarkadetan, baina euskararen erabilerak ez du erritmo horretan aurrera egiten, eta 2026erako aurre ikusten da etxean nagusiki herritar gutxiagok erabiliko dutela. Egungo datuei erreparatuz ikasgeletan euskararen ezagutzak gora egin duen arren ikasle gaztelania lehenesten dute bai ikasgelan bai jolastokian. Horrez gain euskararen ezagutzan eta erabileran instituzioek berebiziko ardura dute. Administrazio publikoarekin harremantzeko erabiltzen den hizkuntza nagusia alde handiarekin gaztelania baita. Dena den ikusten da azken urteetan euskararen erabilerak zertxobait gora egin duela Osakidetzan eta udaletan esaterako. Gogoratu behar da bestalde, Euskal Herriko egoera oso desberdina dela lurraldeka. Euskarak ez duelako dagokion berdintasunezko ofizialtasun estatusik bere lurralde guztietan. Ipar Euskal Herrian ez du ofizialtasunik. Nafarroan oraindik ere zonifikazioaren ondorioak daude. Euskal Autonomia Erkidegoan ofiziala izanik ere, azken urteetako udarralde judizial, ideologiko eta politikoak desofizializazio prozesu batean sartu gaitu, astean behingo maiztasunez baitatuz euskararen normalizazioaren aurkako epaiak. Testuinguru horretan eta euskararen nazioarteko eguna dela aintzat hartuta, hainbat ekitaldi antolatu dituzte. Eusko Jaurlaritzak EAEko 3 aldundiek eudelek eta UEMak adierazpen bateratu argitaratu dute euskara zugan nigan gugan lelopean, edo euskararen erabilerarako eta transmisiorako bide berria jorratzeko deia egin dute. EHU Mondragon Unibertsitateak, Deustuko Unibertsitateak eta Euneiz Unibertsitateak ere adierazpen bateratuak kaleratu dute gaurkoa euskararen inguruko kontzientzia irabazteko eguna dela esanez. Euskal Konfederazioak berriz eguerdian Baionan elkarretaratzea egin du euskarari trufarik ez lelopean, euskarak biziberritzeko eta garatzeko egiazko hizkuntza politika publikoak behar dituela aldarrikatu dute. Oro har Euskal Herriko herri eta auzoetako euskara elkarteek edota erakundeek ekintza ugari antolatu dituzte.
Arratsaldeko 7:00 adibidez Bilboko Guka elkarteak manifestazioa Moyua plazatik hasita erdalduntze makina gelditu lelopean. Gasteizen Aroa, Zubillaga Gomez eta Irene Hurtado de Saratxo itzultzaileak saritu dituzte Vitoria-Gasteiz itzulpen sarietan, haur eta gazte literaturako lanen euskarazko itzulpenik onenen sarietan. Aurtengo edizioan 2 komiki izan dira urteko itzulpenen onean sarien irabazleak. 2002 urteaz geroztik Gasteizko udalak Gasteiz sarien deialdia egiten du. Haur eta gazte literaturaren alorrean euskarara egindako itzulpenik onenak saritzeko. Sari hauek euskara zerbitzuak antolatzen ditu eta ekimenez itzultzaileen lana aitortzea eta euskarazko sorkuntza eta literatura sustatzea dute helburu. Sariak 2 helburu dituela adierazi dute Gasteizko udaleko ordezkariek. Batetik haur eta gazteen irakurzaletasuna sustatzea eta bestetik itzultzaileen lana balioestea eta aitortzea. Euskararen eguna dela eta Gasteizko udalaren ordezkariek euskararen aldeko aldarriak egin dituzte sari banaketaren aurretik. Mundu berri bat irekitzen zaio euskarari eta euskararekin edonori. Ate berriak zabaldu eta lurzoru berriak landuko ditugu denon artean. Hasi emankorragoak ditugu lur berria eraikiteko. Atzeak erakutz diezagula aurrera nola dantzatu. Norberetik hasita egingo dugu bidea. Guztion baitan baitago euskararen jauzia. Zugan, nigan, gugan. Gasteizko alkateak Maider Etxebarriak banatutako sariek itzulpenen hainbat ezaugarri izan dituzte kontuan. Hala nola originaltasuna, testuaren nortasuna edo erregistroen erabilera ezberdinak. Hugo Pratek bizkera berezi bat jarri zuen uharteetako aborigenen Espainetan. Berak maite zuen bere hiriko dialektoa, Veneziako hizkera. Nik berriz ondarrutarrez paratu dut. Aurtengo edizioan 2 komiki izan dira itzulpen onenaren sariak jaso dituztenak. Aroa, Zubillaga Gomezek haur literatura itzulpen onenaren saria jaso du Zipotzengatik. Eta Irene Hurtado de Saratxok gazte literatura itzulpen onenaren saria Korto Maltese itsaso gaziaren balada batengatik. Euskararen nazioarteko egunaren ekitaldi instituzionalaren buru izan da Imanol Pradales Eusko Jaurlaritzako lehendakaria Euskara nigan, zugan, gugan lelopean. Ajurianea jauregiaren ondoan kokatutako elkargunea espazioan egin den ekitaldian herritarrei gonbita egin zaie Euskararen argia pizteko eta euskaraz hitz egiteko hautua desiotik egiteko. Eta Baionan Euskal Konfederazioak Euskararen erakunde publikoaren parean batzera deitu ditu euskaltzaleak eguerdian, elkarretaratzea egin dute eta hizkuntz politika eraginkorrak egiteko baliabideak eskatu dituzte. Instituzioek eta elkarte eragileak euskarari gorazarre egiteko eta ikusgarritasun handiagoa emaiteko antolatu ekitaldi, mintzaldi, ikusgarri eta diskurtsoak biderkatu dira. Euskararen aldeko ekimen oro edozein momentutan ongi etorria bada ere, Euskal Konfederazioak oroitarazi nahi du euskarak urte osoan zehar izan behar duera ikusgarritasuna, egunerokoan behar duera erabilia izan, espazio publikoan naiz pribatuan, galbeditik atera eta arrunt normalizatua izan dadin nahi badugu behintzat. Euskararen egunarekin jarraituta Euskal Unibertsitatek sistemako unibertsitateek duten garrantzia gogorazi dute, Euskararen eguna dela eta adierazpen argitaratu dute unibertsitateek Euskararen indargune bihurtzera bultzatzeko. Gaur Euskararen eguna dela eta Euskal Unibertsitate sistemako unibertsitateek Euskara mailan duten garrantzia gogorarazi dute. Euskara ikasgela eta ikerguneetara iristea posible egin duten pertsonen, gurasoen, euskaltegien, eragile soziokulturalen eta erakunde naiz herri mugimenduen hezkuntza sistema euskalduntzeko egindako lanak nabarmendu dituzte ere. Haien aleginari esker, azken mende erdian 100.000 hiztun berri sortu dira.
Euskal komunitateak mendeetan zehar erronka ugari gainditu ditu, eta gaur argitaratutako adierazpenean gogorarazi dute euskarak errepresioaren, zentsuraren, gutxiespenaren eta debekuen gainetik izandako sendotasuna. Argi utzi dute unibertsitateak funtsezko eragile aktibo direla euskarazko gaitasun handiko eta kontzientzia soziolinguistiko sendoa duten profesionalak prestatzeko. Unibertsitateetako kolektibo guztietan euskaldunen portzentajea gizartean baino handiagoa da. Eta unibertsitateak dira eremu soziolinguistiko ezberdinetako euskaldunen elkargune naturalak. Unibertsitateek adierazi dute garrantzitsua dela kanpotik datozen ikasle eta ikertzaileei harrera linguistiko egokia eskaintzea. Gure gizartean eta unibertsitatean euskarak duen garrantzia helarazteko. Komunitate osoa animatu dute euskara esparru guztietan garatzera, lantzera eta eguneroko erabileran txertatzera. Horregatik, dei egin dute unibertsitateak euskararen benetako indargune bihurtzeko. Ikasle greba deitu du ikamak hurrengo asterako ostegunerako hain zuzen, gure hezkuntza euskalduna lelopean eta horretaz hitz egiteko gurera gonbidatu ditugu Aimar Loiti eta Garazi Ubiria ikamako bozeramaileak, ongi etorri bikotea baikara. Kaixo, eskerrik asko. Ondo. Euskararen nazioarteko eguna gaurkoa, ze datorkizu burura gaurko egun batez? Gaurko eguna bada egun seinalatua eta bereziki bizi dugun testuinguru honetan, euskarak bizi duen larrialdi testuinguru honetan, abenduaren 3 bada egun seinalatua eta askotan baliatu izan dena euskararen folklorizaziorako eta euskararen nolabait Euskal Herriaren altxor bilakatzeko euskarak bizi duen egoerari esku hartu gabe eta problematizatu gabe euskarak bizi duen errealitatea. Zentzu horretan guretzako gaurko eguna bada mobilizaziorako eta borrokarako egun bat, izan ere azken hilabeteetan behin eta berriz mahai gaineratu dugu Joan Samendeko 60. hamarkadan herri pizkunde batek nolabait lortu zuela euskararen bizi berritze bat ematea eta egungo kontestuan aurkitzen garela euskararen bizi berritze horren agortze fasean ez ezik atzerapen egoera batean eta nolabait testuinguru horretan ulertzen dugu euskara azken urteetan jasaten ari den oldarraldia zeinak forma atzerakoia edo logika atzerakoia hartzen duen eta logika eta forma judizial, politiko zein mediatikoa. Beraz, gaurko eguna azpimarratzea badela ikasleria kontzientziatu eta bereziki abenduaren 11 begira mobilizatzeko egun garrantzitsua. Eta testuinguru horretan Garazi gure hezkuntza euskalduna lelopean greba eta mobilizazioak hurrengo asterako ze beharri erantzuten dio deialdiek? Zergatik deitu duzue mobilizazio hori? Aimarrek ongi azaldu bezala eta euskalgintzako eragileek azken hilabete hauetan eta azken urte hauetan behin eta berriz azpimarratu duten bezala euskara larrialdi linguistiko batean dago, parez pare ikusten ari gara euskaren aurkako oldarraldi juridiko, politikoa eta baita mediatiko ere bai ematen ari dela, eta horren adierazle nagusia da ere bai, UEMak argitaratu duen azken diagnostikoan, non bertan aipatzen den, arnasguneak ere ahultzen aldiren 10 urteren buruan desagertzeraino, eta hau guztiagatik ere bai, ikamatik beharrezko ikusten genuen euskaren egoera hezkuntzatik ere bai lantzea, ikasleok guk ere bai euskaren zapalkuntza lehen mailatik bizitzen dugulako, eta oldarraldi oneri aurre eginen dion olatu berri hau aktibatzeko bidean ere bai ikasleok lehen lerroan egotea, behin eta berriz azpimarratzeko beharra ikusten dugu, eta horren beharrari erantzunez urrian aurkeztu genuen gure hezkuntza euskalduna lelopean martxan abiatu genuen dinamika, abenduaren 11an Hego Euskal Herriko mobilizazioekin amaituko dena, eta horren, baina data horretik aurrera bai segituko dugu euskaren aldeko borrokarekin, ez? Eta abenduaren 11an Hego Euskal Herriko hiriburuak garrantzitsua hartzea ikusten dugu,
Lehenik eta behin, badakigulako Euskal Herria 3 eremu administratibo politikotan banatu dagoela, eremu bakoitzean egoera oso desberdina delarik. EAen adibidez, Euskara ofiziala bai, baina Euskalduntze prozesuan ez dira aurrera pausoak ematen, badakigu ikasle gehienek ere bai D eredua aukeratzen dutela, baina gehienek ere bai Euskara hizkuntzarekin lotzen dutela bakarrik, eta zer esanik ez ere, eremu horietan non Euskara ofiziala ez dena. Nafarroa adibidez zonifikazioaren legaren baitan dago, Nafarroa 3 eremutan zatituz, eta zonifikazio legaren ondorio larriak ere azken diagnostikotan ikusten ari gara. Non Nafarroako ikasleen 50% baino gehiago ez dute izanen beraien hezkuntza ibilbidean euskararekin kontakturik. Eta Ipar Euskal Herrian ere bai egoera nahiko larria da, Ipar Euskal Herriko ikasleek ere ezin dutelako beraien hezkuntza ibilbideko azterketa garrantzitsuenetako bat euskaraz egin. Horregatik, guztiagatik beharrezko ikusten genuen hezkuntza eremutik ere bai euskaren egoera lehen mailan lantzea eta euskalduntze prozesu duin bat eta hezkuntza euskaldun bat aldarrikatzea, eta abenduaren 11an kaleak hartuko ditugu lehenik eta behin hainbat aldarrien baitan, ez? Lehenik eta behin euskaraz ikasteko eskubidea izan behar dugu Euskal Herriko ikasle guztiok. Horretarako ezinbesteko ikusten dugu euskararen ofizialtasuna Euskal Herri osoan, ez? Bertze aldetik ere ikusten dugu euskararen biziraupenerako beharrezkoa dugula independentzia, non Euskal Herriko ikasleoi beharrei erantzungo dion hezkuntza sistema propio baten sakontzea, eta gaur egungo hezkuntza sistema edo inposatzen zaigun kurrikuluma frantziar eta espainiar mesedetara baitan dagoelako. Bertze aldetik ere, garrantzitsua ikusten dugu hezkuntza sistema irisgarria eta kalitatezkoa izan behar dela, irakasleen euskalduntze mailetik hasita eta hau betetzeko baliabideak eskainiz, klasean eskaintzen zaizkigun material guztiak kalitatezkoak izan arte ere bai. Eta euskalduntze prozesu eraginkor bat eta duin bat emateko ere bai garrantzitsua ikusten dugu murgiltze plan eraginkorrak ere bai murgiltze eredu eraginkorretan ere bai sakontzea beharrezkoa ikusten dugu euskalduntze prozesu duin bat emateko. Eta hildo horretan, aste honetan okezu garabil ireki lehioa Euskarri taldeak ikerketa plazaratu du Leioako kampusean egindakoa, eta ondorioztatu du besteak beste Euskara hutsean eskaintzen diren graduak gutxiengoa direla, eta hautazkoen problematikak egiturazko zapalkuntza linguistiko bati erantzuten diola Aimar, ze balorazio egiten duzu ikamatik? Guretzako oso garrantzitsua da, nolabait ikasleria antolatzen den eragile batetik horrelako potentzialtasuna duen txosten bat prestatzeko aurrelanketa egitea, eta ondoren ere txostenaren sozializaziorako egiten ari diren lan ikaragarria azpimarratzekoa, eta hemendik zoriontzea hileko kideei, eta mai gaineratzea baita ere, gaur bertan Leioan hilek deituta mobilizazioa dutela, eta nolabait gaurko mobilizazioak ere agerian utziko du guk urritik dinamika martxan jarri genuenetik dinamika heltzeko jarri nahi izan dugun logikari, ez? Uste dugu ikama ez dela soilik Euskararen borroka hildoa lantzen duen eragile bakarra, eta Euskal Herrian badagoela euskalgintzan ari diren 11 eragile, eta hezkuntza eremuan ere errealitate bat da Euskara lantzen duten hainbat eragile eta norbanako ari dira lanean. Beraz,
gure disposizioa hilabete guzti hauetan totala izan da, hile bezalako eragileekin elkarlanean jarduteko eta nolabait azpimarratzeko euskararena ez dela ikamarena eta inkluso hezkuntza eremura mugatzen den auzia bakarrik, gizarte osoari inplikatzen dion gai bat dela eta beraz berriz ere zoriontzea hileko kideak eta nolabait azpimarratzea agerian gelditu dela txosten horretan jasotzen diren ondorioetan ere, unibertsitateetan, kasu honetan Leioan, euskarak bizi duen errealitate gordina eta beste behin mahaigaineratzea honen aurrean ikasleok antolatzeko beharra eta sortzera doan edo sortzera goazen herri pizkunde horretan ikasle olatu bat aktibatzeko beharra eta ikasle olatu hori herri pizkunde horren motorra izateko behar eta nahi hori mahaigaineratzea. Eta indarrak batzeko garai ere bada zentzu horretan. Ez dakit bikote hezkuntza sistemak bermatzen duen ikasle guztien euskara maila egokia edo? Argi ikusten dugu ez duela bermatzen, lehenik eta behin azaldu dugun bezala dena eredu aukeratzen duten ikasle gehienek ere bai euskara zuzenki hezkuntza eremuko hizkuntzarekin lotzen dutelako eta hezkuntza eremuan bakarrik erabiliz eta beraien aisialdia kultur eskaintza eta bar erdaraz kontsumituz, ez? Eta bertzaldetik ere, hilek azken txosten honetan ere bai, argi irakusten du, naiz eta kaso honetan Leioan, Bizkaian, naiz eta euskara ofiziala izan arren, euskara ikasle guztiek ez dutela hautazkoak, nahi dituzten hautazkoak euskaraz egiteko aukerarik. Beraz, argi ikusten da ere bai, ez dela euskalduntze prozesu duin bat bermatzen. Hortik tiraka guk egiten hezkuntzaren gainean euskarari dagokionez egiten dugun analisia bada, nolabait hasteko aitortza bat egiten diogula trantsizioa geroztik hezkuntza izan delako hain zuzen ere euskalduntze edo euskararen bizi berritze horretan belaunaldi berriak euskalduntzeko elementu zentraletako bat, baina bai egiten dugun analisian argi utzi behar dela egun indarrean dagoen hezkuntza agortutako eredua dela. Hain zuzen ere, gaur egungo hezkuntza ez delako gai euskarak dituen erronka berriei erantzuteko, digitalizazioari esaterako, ez delako gai ezagutzatikat erabileran jauzi bat, euskarak behar duen jauzi bat emateko baldintzak sortzeko, eta ez delako gai izan, eta egungo ereduarekin ez delako hezkuntza sistema ez da gai izango euskararen gaitasun maila duin bat transmititzeko belaunaldi berriei. Eta euskararen egoerari gehitu behar zaizkio besteak beste matrikulen kostu garestiak, baliabide falta, osasun mentala, prekarietatea, asko dauka aldatzeko hezkuntza sistemak bikote. Bai, egungo hezkuntza sistema, bai da sistema cis heteropatriarkal, kapitalista eta kolonial bat, eta sistema hau erreproduzitzeko tresna nagusietako bat da egungo hezkuntza sistema, eta zuzenki ikasle hori ere bai zapaldu egiten gaituen sistema bat da, ez? Non oraindik ere hezkuntza sistema bideratzen den lehiakortasunera eta eredu individualista batean oinarritzen den, gure gainero eroriz hezkuntza sistemak sortzen dizkigun espektatiba horiek lortzearen karga guztia eta bertatik ere hortik ere sortuz gure gain osasun mentaleko arazoak, antsietatea, estresa eta argi ikusten da, ez, non balio hauek erreproduzitzeko interesa baduen ere. Aimar Loiti eta Garazi Ubiriarekin ari gara, ikamak 11 greba deitu duelako, ikasle greba deitu duelako, ikasleria jarri duzue erdigunean eta ikaslei dagokiela momentu honetan aurrea hartzea. Bai, hala da. Uste dugu azken urteetan bizi dugun testuinguru globalean nun individualismoa eta politikotasuna gaientzen diren testuinguru global honetan ikusi dugu
gero eta gehiago garela, gure neurrira eraikita ez dagoen hezkuntza baten aurka eta gure interesei erantzungo dian hezkuntza sistema baten alde antolatu eta borrokatzen ari garenak. Zentzu horretan, gaur-gaurkoz ikasleen mugimenduaren ekosistema nolabait anitza da, eta horrek bai irekitzen du agune bat borroka ildo desberdinak lantzeko. Ekosistema horretan, ikamaren nahia bada euskal ikasleriaren referentziazko ikasle antolakunde ezkertiar, independentista eta feminista izatea. Beraz, gure eskaintza euskal ikasleriari bada nolabait gure interesetara egongo den hezkuntza sistema bat eraikitzera bidean lehen helduleku izatea eta referentziazko tresna izatea. Gogoratuko dugu deialdia hurrengo asterako, ostegunerako 11:00 deitu duzuelako greba eta mobilizazioak deitu dituzuelako Hego Euskal Herriko hiriburuetan. Dena amaitzen joateko bikote asteburuan ezagutu dugu Euskal Herriko ikasle antolakunde sozialista eratu dela, ikasle abertzaleak izen aldatu diotela horbe polemika egon badagoelako, ze balorazio egiten du ikamak? Lehenik eta behin guk bai postasunez hartzen dugula ikasle antolakunde sozialistak hilabete hauetan guztietan zintzotasun ariketa bat egin eta izena bera aldatzea. Eta zentzu horretan ere ez du begi txarrez ikusten nazio auziari aipu bat egitea. Denaen bai uste dugu aipu hauek nolabait badirela beraien izen aldaketaren aurrean autojustifikaziorako hitz hutsalak besterik ez direla. Imar Loiti eta Garazi Ubiri eskerrik asko 11:00 gonbita onartzearren, animo ondorengo asteetan eta izango dugu elkarren berria aurrerantzean ere. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Nafarroako eguna ere bada gaur eta Iruñan egin du EH Bilduk agerraldia. Laura Aznalek eta Arnaldo Otegik hartu dute hitza. Maria Blanco. EH Bilduk nazioaren burujabetza aldarrikatu du Nafarroaren egunean. Asteazken honetan, abenduak 3 EH Bilduko kideek agerraldia egin dute Iruñea Nafarroaren eguna dela eta. Laura Aznalek, Nafarroako parlamentuko bozeramaileak eta Arnaldo Otegik idazkari nagusiak hitza hartu dute gaurko ekitaldian. Aznalek autogobernua aldarrikatu du eta foraltasunaren berritzeak aniztasuna eta pluraltasuna bermatu behar dituela nabarmendu du. Gabezi estruktural bati erantzun behar diola eta herritarrei kontsulta egiteko adierazi du. Are gehiago, Nafarroa subjektu politikotzat hartu du bozeramaileak Nafarrek nahi duten Nafarroa erabakitzeko eskubidea nabarmenduz. Foraltasunaren gaurkotzeak Nafarroaren aniztasuna eta pluraltasunaren aitortza ekarri behar du. Ze argi esaten dugu. Foru hobekuntza Nafarroako jendartearen zati bat bizkarra emanez eraiki zen. Euskararen aitortzarik gabe eta euskal lurraldeekiko harremanak oztopatuz. Aldi berean, Arnaldo Otegik politika egiteko moduak aldatzeko beharra aldarrikatu du. Autoritarismoa gero eta hurbilen dagoen garai honetan, ezker subiranistak askatasun eta berdintasun nazionala defendatzeko eta demokratizazio politika sakonak bultzatzea ahalbidetuko dituela adierazi du. Estatuari deia egin dio demokratizazioa eta plurinazionalitatea onartzeko eta horretarako programa eraldatzaile bat ezartzea ezinbestekoa dela adierazi du. 1978ko konstituzioan onartu gabe geratu ziren botereen demokratizazioa eta demokrazia sozial eta ekonomikoa eskatu ditu. Gure aldetik besterik ez, albisteoak une oro gure sare sozialetan eta 11.eu satarian dituzue eskuragarri, Bost Asola taldearen Euskal Herrian Euskaraz abestiaren bertsioarekin utziko zaituztegu, gubiar itzuliko gara denando bidean, bitartean Gabon pasa. Zabal
Herrian euskaraz, zegitzerik ez bada, bota dezagun demokrazia zeri askarra. Geureari maitzen usteko bezain odol galduak ez gara. Hizkuntza gabe saidazuen nola irtengo naizen plazara. Geureari maitzen usteko bezain odol galduak ez gara. Euskal Herri euskalduna, irabazteko eguna, pazientzia ere aurretik behar duguna. Ez aldakizu euskara dela, euskaldun egiten gaituena. Zer euskal herri izakete, hizkuntza eratzen duena. Ez aldakizu euskara dela, euskaldun egiten gaituena. Zer euskal herri izakete, hizkuntza eratzen duena. Ez aldakizu euskara dela, euskaldun egiten gaituena.